Goi gerlarien maila ere ziur gaindituko dudala. Utzi bakean katxalot, alde! Ez izan gaitze ziar. Entrenatzeko tokirik onena ezagutzen dut. Hementxe, nor doa lehenen. Vegeta eta Trunks izango dira lehenengoa. Behar bada geroago damutu egingo zara. Zelen helburua, 17-18 robotak xurgatuz bere burua osatzea da. Zel izugarriak 17 robota irentsi du. Baina orain ez dauka zentzurik zu entrenatzen aritzea. Beraz, dena ondo, Vegeta. Ez daki. Vegetaren sekretua. Zu zel zara, makortu. Enator zu menperatzera, jota txiki egitera baizik. Norketaik, ni txikitu? Horixe, zabiltza kontu zel. Irribarreten telori neuke zabatuko dut zure aurpegitik. Indar handirik ez daukazula ematen du. Nahiko tentel sentitzen hau neure baitan gauzestan bat hiltzeaz. Gorputz bakar bilakatzerik bano, lehonek egitakek pulzika xura. Ederki ba, azkenean komentzitu egin nauzu. Zoaz eta egin zaitez lehenbailen gorputz oso. Topatu diat, 18. Beguzteos gara! Zelen gorputz perfektua. Neuk pentsatzen nuena, ez zara bater indartsua, zeure gorputza osatu baduzu ere. Eskerrik asko, Vegeta! Sentitzen dira. Beraz, arduraldik nire berotze ariketetan laguntzen. Eta horretan ari naizela betiko akabatuko zaitu.
Erantzuidak, Vegeta. Yarik Ho! Yarik Ho! Sabare! Yarik Ho! Sabare! Yarik Ho! Yarik Ho! Final Flash! Aluma darikatua, ez zara benetan hartzen ari, ezta? Ez aldiat esan berotze saioan ari nintzela. Ez uste engainatuko nauzunik! Ze gertatu zaiok oraintxu eukan indarrari. Vegeta, gizajo. Nigu kietzi! Gokuren uina da hori. Vegeta eta Trunks hemen daude somatu dudan bezala. Zelen uina ere somatzen dut. Beraz, bizirik egon behar du, baina nola? Gokuk eta Gohanek euren entrenamentua egin dute, baina Gokuk adierazpen harrigarria egin du. Zel menteratzeko planen bat ote dauka. Arte martzialen munduko lehiaketa berrez hartzea erabaki diat. 10 egun barru, batu alditu zuen borrokari guztiak. Oso lasaiagoela zirudi bat. Aizak, aurkitu alduke zer berririk izpiritu denboren areto horretan. Bai! Satan jaun honek arropuz hori birrin egingo dut! Aditzkideok! Gizonari txotxolo garbia da. 10 egun azkar iragaten dira. Egun fatala hurbiltzen ari zaie. Azkenean ere bazetode, Son Goku. Zain nengoan. Hasi da Zelen jokoa. Ni izango al naiz burrukan hasiko den lehenengoa. Aspalditik egon hau zain. Nire azken dibertsioa izateko desiatzen egon nauka zeratik. Ator!
Janitzak indaba magiko hori. Horrela askoz ere hobeto burrukatuko gintu. Ez uste indar sobrarik daukadanik. Ikeurea berrizen baduk ni menperatzeko aukera izan dezake. Etxitzen dut! Bai. Ni baino indartsuago zarela badakit. Beraz, etxi egiten dut. Zelen jokoa hurrengo arerioarekin amaituko dela. Ziur diotsut, galtzen badu inorrezta geldituko zu menperatzekorik. Zure ordua iritsi da, Gohan! Gohanek aurrerakad handiak egin dituela aspaldion. Baina nola jarki zelizuk menperatu ezin izan baduzu. Satan txiki. Gohanek antik emateko ere gauza ezaren ahala eta indarra dauka. Ni horren adinean enintzen hori bezainona ez da gutxiagorik ere. Aurrera, Gohan. Egizu berriz bakea mundura dadin. Ongi dago. Saiatuko naiz. Goku baino gerlari hobea. Lotxagabea duk bai. Oso indartsua dela ustedik. Ere burua zorionekotzat jo zezakek. Egiazko bildura sentitzen duen unean bertan hiltzen bada. Uztagun bertan bera, burrukan jarraitzeak ez dauka zentzurik. Pentsaturik, zu hiltzeko gogo handirik ez daukat. Gure aitak ez bezala, burrukatzea gorroto dut nik. Oraintxe bai argi ulertzen dudala. Aitak zergatik esaten zidan neu nintzela zuak abazintzakeen bakarra. Txiki-txikia nintzenetik gertatzen zait, haserretzen naizenean neure buruarekiko kontrolak galtzen dut. Eta burugabeki burrukatzen hasten naiz. Nire aitari hori itxatxita gelditu zitzaiola uste dut. Historio horrekin ni karatekotan baen bilen ez daukat freskura makama. Aurra besterik ezain, enauk ikaratu. Baina batia tire almen izkutuak ikusteko mina. Beraz, aserratuta hasi burrukan indarro zo!